Kaixo, beste eskolako ikasleak izan nahi badituzu zure Classroomeko gelan, hau da, elkartruke virtualak egiteko, ikastetxe hori zure zerrenda zurian egon behar da. Zerrenda zurian egoteko, eskaiozu administratzaileari hau egiteko. Lehenengo pausoa, sartzeko administratzailearen panelean. Aplicaciones. Google Suitekoak. Hautatu Classroom. Eta hemen, configuración de la clase. Hemen, azpian, zerrenda txuria dago. Gehitzeko, beste eskolako domenio bat, editatu, eta gehitu. Behin eginda hau, gorde aldaketak, eta bigarren pausoa da zoaz atzera. Eta sartu berriro Classroomen. Berriro configuración de la clase. Eta hemen dago dena. Horrela, Classroomen nire geletan bakarrik hartuko dute parte nire eskolakoek. Horrela, zerrenda zurian dauden eskoletako ikasleek. Hau, aktibatzen badut, ez da beharrezkoa ikastetxe hori nire zerrenda txurian egotea. Eta hau, gaitzen badut, honek esan nahi du, Gmaileko ikasle batek parte har dezala nire Classroomeko gelan. Beste alde batetik, a qué clases pueden apuntarse los usuarios de tu dominio, esan nahi du, horrela, usten badugu, bakarrik gure eskolako ikasleek parte hartuko dutela gure eskolako irakasleen geletan. Horrela, zerrenda txurietan dauden eskoletan. Eta horrela, zerrenda zurian egon barik, beste eskolako irakasle batek sortzen badu gela bat eta gonbidapena bidaltzen badit, nik parte har dezaket. Hori bai, hala edonola, nire eskolako ikasle batek ezin du parte hartu Gmaileko kontu batekin sortutako gela batean. Gorde aldaketak eta kitxo. Eskerrik asko.